15 eta 17 mende bitartean 40.000 eta 60.000 pertsona artean hil zituzten sorginkeria leporatuta Europa guztian. 180 emazteak izan ziren. Fipadoken Euskal Telebistaren parte hartzea duen Lapurdiko sorgineiza dokumentala eman dute lehiaketaz kanpo. 17 mende hastapenean bizi izan zena ulertu eta azaltzen duen lana. Arratsaldeon ikusentzuleok eta bestalde etxalde kooperatibak Baionan etxe bat erosi ahal izateko 280.000 euro biltzea lortu du herritarren artean 3 hilabeteko diru bilketa kanpaina egin ostean, eta horrela etxeen gozamena usufruktua izanen dute aldean neurrian etxeak espekulazio merkatutik ateratzeko xedea duen proiektu honen bidez. Asteragoaz! 15 eta 17 mende artean 40 eta 60.000 hildako artean utzi zituen Europan sorgineizak, 180 emakumeak. Fipadoken lehiaketaz kanpo, Sorcières Chroniques de Massacre dokumentalaren estreinaldia izan dugu barda. Pierre Delankrek Lapurdin 17 mende hastapenean egin zituenak kontatuz idatzi zuen liburua da dokumentalaren aria. Europa mailan prozesu guztia modu antzekoan hasten dira. Lekuko gatazka bat eta errege bat demonologo baten bitartez konpondu nahi duena, baina Euskal kasuaren berezitasuna izan iparralde zein hegoaldean prozesuak izan zuen edadura izugarria da. Milaka salaketa egon ziren. Lekuko kultura, ohitura eta folklore oso indartsua zegoen. Festa, dantza, inauteriak, asko iturri paganokoak. Emakumeek ere ia gizonek adina eskubide eta askatasun zituzten, Europan oro harrez bezala. Honek demonologoen erokeria elikatu zuen eta prozesuak hedadura izugarri handia hartu zuen. Qui font que les procès ont eu une ampleur très forte au Pays Basque, plus peut-être qu'ailleurs. Ikerketaren bitartez, benetan gertatu zena ezagutzea da helburua. Il y a plusieurs fausses idées là-dessus. Gaiari buruz ideia edo uste oker asko daude. Adibidez, uste da inkisizioak eragin zituela biktima gehien, baina ez da hala. Justizia zibilak gehiago eragin zituen. Hori da Pierre Delancren kasua. Erregeak bidalitako epaile bat baitzen, ez da epaile erlijioso bat. Eta bestetik, Erdi Aroan gertatu zela uste da, eta ez modernitatearen atarian gertatu zen. Gu gaur garen horren oinarriak ezarri ziren garaia. Eta modernitate hori emakumeen aurkako hilketa masibo baten garaian eraiki zen. Eta horri aurrez aurre begiratzea kostatzen zaigu. A regarder en face. Geroz eta gehiago ezagutzen dugun gaia, baina oraindik ezagutzeke hainbat hari mutur dituen gaia. La gente hablaba en vasco, entonces... Orduan euskara hitz egiten zen eta Delankrek ez zekien euskaraz. Ikertzeke geratzen da honetan guztian itzultzaileak izan zuen ardura. Lo tenemos que investigar. Dokumentalean gaitzeko arrakasta eta 5 goia irabazi zituen Akelarre filmaren irudiak erabili dituzte. Aukera polita Akelarren zein dokumental honetan ekoizle izan den Iker Ganuzarentzat. Sorginkeriaren eta sorgineizaren gaian sakontzeko eta aukera ere bai, Akelarren filme horretan erabili ez genituen irudiak orain erabili ditugu dokumental honetan. Askotan iragana ulertzeak oraina ulertzen laguntzen digulako. Je pense qu'il y a une petite résonance aussi avec l'actualité. Badago oihartzun bat aktualitatearekin, begiak irekitzen ari baikara emakumeen aurkako indarkeriaren inguruan, baita eraikitzen diren berri faltsu edo fake news delakoen inguruan, eta honek dituen ondorioak. Orduan ere istorio faltsuak sortu ziren, beldurra edatzeko eta gizartea menperatu eta hotzantzeko, eta hori ere ideia interesgarria da. Datozen hilabeteetan dokumental hau Euskal Telebistan ikusteko aukera izango dugu, EITBren parte hartzea ere izan baitu. Etxalde kooperatibak Baionan etxe bat erosteko 280.000 euro bildu ahal izan ditu azkenean herritarren artean 3 hilabeteko diru kanpaina bilketan. Bi familiak, Baionakoak, seme-alaba gaztetxoekin, eraikineko 2 etxe erosi dituzte jada prezio apalean eta kooperatibaren filosofian, etxeen gozamena usufruktua izanen dute. Hemen, oro har, ordaintzen dute merkatuaren prezioan, ez da miakururik.
ordaintzen dute eta ez dute jabego osoa izango, bakarri gozamena. Haientako, etxaldek ekarten die segurtamena haien haurrak bizitzen ahalko direla heben, eta horrek ez du preziorik. Eta montatu dugun sisteman, segurtatzen dugu haien haurrek nahi badute heben bizitu, ahala baduketela. Hori merkatu normalean ezin da. Merkatu normalean da gehienik eskent eta jarrentako da etxia. Orduan nula laguntu xede bat, bezpatakigu ondotik zer bilakatuko den diru hori. Heben aldiz, badakigu, lehen etxe bizitza izango dela, jadanik hori segurtatzen aldugu, Baiunako bi etxe dira, beti lehen etxe bizitza gisa baliatuak izango direla, hori lehen da. Eta herritarek eraikirik hori. Herritaren diruarek ilan. Eta herritarek diru emaile beno gehiago kudea zale. Gure arteko historia bat da. Kooperatibak lurraren eta bizitegi fisikoaren jabetza du eta erosleari gozamena saltzen dio. Erraz aurkitu dituzte filosofiarekin bat egin duten Baionako bi familia. Horrelako asko lortuta gainera, lurren eta etxeen prezioren apaltze orokorra lor daiteke denborarekin, jabetza pribatuaren ideiatik, etxearen betiko kontzeptuari, heldu nahi diote etxalden. Erostiarekilan diru guzia berriz bilduko dugu. Horien prestatuko digunei itzuliko, kapitelan txartu direnei ez haier ez utzuliko, mena hori badukegu ondoko xedearen burutzeko. Eta emeki hau egin onduan hartzen dugu marja tipi bat, benefizio tipi bat egiten dugu, benefizio horri baliatzen dugu eguneroko gastuentako, mena bai baztertzeko diru pixka bat ondoko erosketentako. Arratsaldeon ikusentzuleoko ostirala da, beraz astero bezala asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizugu eta lehenengo plana Aitor Zabaletak eskiniko digu. Baina da, gaur arratsaldean bertsoak izango bai ditugu Ortzaizen, badakizue bertsoa maite dugula eta askotan esan dugu ez, bertsoa izan dadin beharrezkoa da Gaztei ere plaza eskaintzea eta hori egiten du haizea dator. Txapelketa honek eta gaur arratsaldeko 7:00 Deneontza salan Ortzaizen izango dugu txapelketa hau eta bertan arituko dira Lilquin, Larralde Morban, espero dut onduki esan dudala, bestela barkatu, Uxue Lanes Butron, Enaitz Zestua Teietxea, Iraun Zestua Teietxea, Elisabet Etxandi eta Oier Urrezti. Hau, bertson aritzen edo ikasten edo oraindik plaza asko egin ez dituztenak, esan bezala gaur arratsaleko 7:00, baina bi bertsolari handi ere izango ditugu, jada ez Baxen Nafarroan baizik eta Lapurdin, Saran, bertan Amets Arzaius eta Jon Maiarekin bertsoafaria egingo bai dute, hau bihar izango da, gaueko 7:00 goiti eta 25 euroren truke, albalimo da aurretik izena ematea komeni eta beraz, esan bezala, bertxotan ikasten ari direnek eta jada, ongi ikasia dutenak entzuteko parada, gaur eta bihar jurre. Bueno, eta bertsoetatik omenaldi berezi batera, omenaldi honen berri emango digu Frankek. Bai, ala da, musika pixka bat, aste hontako hitzordua edo nere gomita, Donapaleurat joatea, ongo zinemarat, Michel Labeguerri omenduko baituten, bihar arratsaldean, 6:00 Michel Labeguerri gogoan dugu, Lapurdiko medikua, eta 70ko hamarkadan Euskal Kantu berriaren bultzatzailea izan zen, gitarra hartu, eta euskaraz kantatu, bakearen urtsua, edo gugira Euskadiko bezalako kantuak ere serkiak ere bilakatu zaizkigu urteetan eta baitare Michel Labeguerri gogoan dugu beti Uztaritzen sortua, baina kanbon auzapeza izan zen, eta uste dut Ipar Euskal Herrian diren kargu guziak edo izan dituela, bertziak bertze diputatu eta senatari ere bai, lehen diputatu abertzalean artean, jateko, Michel Labeguerrik berazorako bide luzea izan duela, baina bereziki musika munduak, kantuzaleak gogoratzen dute, eta bihar beraz, erran bezala, txaldeko 6:00 goiti, Donapaleuko zineman, taulen gainean 80 bat musikari, kantari, Amikuze eta Siberoko musika eskolak, iparraldeko kontserbatorioa ere bai, errenteriako txistu banda ere, eta hortxe beraz gomita eta omenaldia egiteko Euskal kantagintzan nolako garrantzi hain handia izan duen gizona, pertsonalitate handia, Michel Labeguerri beraz gogoan, bihar atxaldeko 6:00 utsegin behar ezten,
kontzertua kantaldian ikuste jure. Ikusten duzu, bada zer omendu. Eta nik bihar bertan iraganen den beste kontzertu bat aipatuko dizu, eta zuzen RTZ kolektiboak Okzitaniako Tolosatik etorritako Belit kolektiboarekin kontzertu bat emango baitute Baionako Kalostrape ostatuan. RTZ Baionako Zizpa gaztetxean sortu den kolektiboa da, etengabe aritu da kontzertuak eskaintzen, azken hilabetetan, eta urte bukaeran Itzaletik Argira lana plazaratu du, eta jada Itzaletik Argira lan honen bideoklip eta kantu bat aurkeztu dute. 14 kantuz osaturiko lan berria da, eta aldarrikapen mezuz josita dator. Baionako Kalostrapean eskiniko duten kontzertuan, esan bezala ez dira bakarrik izango, Okzitaniako Tolosako Belit rap kolektiboa osatzen duten Ansiedat, Zazpide Oro eta Kaio Daio kantariek ere parte hartuko baitute. Baionako Kalostrape ostatuan iraganen den kontzertu hau gaueko 9:00 hasiko da. Ikusentzuleok esan dugun bezala, ostirala da, gu igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean izan ongi eta saio hau bukatzeko RTZ kolektiboaren kantu honekin egingo dugu. Izan ongi! Zuen problema, ez da ukat mikroa eta eszena. Galdera bat zutia egin atena. Iesi, tresoaren bizitzak bezatu balio. Ez dizute sinatzen panorama. Rama, beste ditzatzea du ezama. Sama, atxilotu.